Mitoaroa ikuskizunean, Zetakek Euskal Herriko eta bereziki behintzat orain arte Nafarroako txoko ezberdinetako inauterietako pertsonaiak hartu eta taula gainean jarri ditu, eszenatoki gainean. Dantzan, oihuka, bizirik azken finean. Eta kasualitatez, ez da kasualitatea, ze urtarrilaren bukaeratik aurrera, hor Uitziko inauterietan hasten da inauteri garaia. Eta horregatik, aste hauetan Euskal Herriko herri, auzo guztietan inauteriak ospatzen ari dira. Eta horrexegatik, gaurko bideoan, Euskal Herriko baino Nafarroako nire pertsonai gogokoenak aipatuko ditut. Batzuk, ziur nago ezagunak dituzuela, baina beste batzuk agian ezainbeste. Baina lasai, ez dizuedala azterketarik egingo bukaera. Edo bai, bukaeraraino geratu beharko zarete, azterketa edo estelako sorpresarik dagoen ikusteko. Lehenengoa ezin da beste bat izan, gainera aurten nik altsasun klaseak ematen ditudala, zein eta momotxorroa, altsasuko momotxorroa. Bide batez, hemendik besarkada handi bat datorren asteartean primeran pasako dute nire ikasle eta lagunei. Momotxorroekin dudan harremana agian altsasukoekin ez, baina Barainengokoekin aspaldidanikoa da, ze Barainenen ostiralean herri inauteriak ospatzen dira eta bertan pertsonai ezberdinen artean ateratzen dira nortzuk momotxorroak. Aitortu behar dizuet, nik txikitan kriston beldurra pasatzen nuela eta hemendikan batzuk elkar ezagutzen dugula, badakizue korrika egitearen hori ez da momotxorroen aurrean ere. Aurten altsasura joateko asmoa nuen, baina azkenean ezingo dut, beraz datorren urterako planazoa iruditzen zait eta daukat agendan markatuta. Bide batez. Bideoa ikusten ari bazara, goita moment, txaron. 10 segundu utziko dizkizut, hor, arpidetu botoiari sakatzeko, edo gazteleraz baldin baduzue, suskribirte botoiari sakatu, kanpaiari eman, hola, bideo berriak igotzen ditudanean notifikazioa jasotzeko, eta ezerez galtzeko kanal marabillosu unitatik, eta bide batez, like eman bideoari. Ja, jarraitu dezagun. Bigarren pertsonaia ezinbestean Nafarroako beste ikono bat da inauterietan, zein eta Indikazio honek lotuta Mielotxi. Betidanik txikitatik niretzat inauterietako pertsonai nagusietako bat izan da. Beti fantasia moduko ipuinetako pertsonaiak iruditu zaizkit, ez bakarrik Mielotxin, baita Zaldikoa, baita Ferratzaileak, Ziripot, Txatxoak, ezakit den kolorengatik, doinuangatik, baina beti fantasia bat iruditu zait. Egia esan oso zorteduna sentitzen naiz, izan ere uste dut alaitzen ikasi genuenak behintzat garai batean, aukera izan genuelako Euskal inauterietako pertsonai ezberdinak ezagutzeko, ze urtez urte kurtxoka pertsonai horietakoen mozorroa egiten genuelak. Adibidez, ni izan naiz Joaldun, izan naiz Sorgina, izan naiz Txatxo, baita Mielotxin ere, izan naiz Artzaia, eta beste hau, ez dudala gogoratzen nola zuen izena ez da nongoa zen, baina pilo bat gustatu zitzaidan, gainera ordu pilo bat sartu genituen, ze guk egiten genuen dena. Eta baita izan naiz hurrengo pertsonaia. Asmatu duzue? Horixe da, Unanuko mamoxarrak. Azte, mozorroa. Esan daiteke izan dela gehien gozatu dudan mozorroa. Ze, klaro, jarri genuen egin genituen maskarak. Gero jartzen genuen zapia. Txuriz jantzita rollo San Ferminetako arroparekin. Eskiltxo txikiak eta makilla. Eta lehenengo, eskolakoekin olako ibilbide bat egiten genuen eta Mielotxin erretzen genuen. Baina gero, ateratzen ginen herrira, herriko plazara eta, klaro, ze pasatzen zen, hor zeudela gaztelerakoak eta monjetakoak. Hor bai, korrika egin duela, eta ze gozada izan zen, hola, makillakin lurrean zapla egiten monjetakoak izutzea. Eta esango nuke, ez bakarrik ni, Ez badakizue, Unanu sakanako herri bat da, Altsasu bezala, Etxarri Aranatz bezala, Lakuntza bezala, Uharte Arakil bezala, eta beste asko bezala, baina niretzat esango nuke Unanu dela sakanako herririk politena. Badago Beriain mendiaren azpian, eta bistak dira izugarriak.
Eta ze uste zenuten, barainen ez nuela gehiagotan aipatu behar. Lehen aipatu dudan bezala, ostiralean Euskal Inauterien eguna edo arratsaldea baldin bada larun batean, Jacobo de Likrasen eguna da. Eta galdetuko duzue, Baina Arkakuso, nor demontre da Jacobo de Likras? Nondik atera duzu, ze asmakeria edo asmakuntza da hori? Jacobo de Likras pertsona historiko bat izan zen, jatorriz frantziarra, Nafarrora bidalita prokuradore moduan eta hasieran zintzoa izan baldin bazen. Gero zer pasatu zitzaio? Boterea dutene askori gertatzen zaien bezala, diruarekin eta boterearekin usteldu egin zen, saiatu zen Iruñerriko herrietako dirua lapurtzen eta azkenean epaitu eta erruduntzat jo zuten. Iruñeko kaleetatik barrena arrastaka eraman ondoren, barainengo belardian lehen hor urkatzen zituzten garai horretan gaizkileak, bertan urkatu eta akabatu egin zuten. Larun batean Jacobo de Likrasekin batera epailea eta baita ere barainengo txatxoak ateratzen dira, hemen ere ikusten duzuela, bai ni eta baita nire ama jantzita. Eta bukatzeko urrun bezain hurbil joango gara. Baina Arkakuso, nola urrun bezain hurbil? Libertimenduak ezagutzen dituzue? Libertimenduak Lapurdi eta Nafarrotik datoz eta dantza, musika, bertsoak eta kritika soziala uztartzen dituen erritu moduko bat da. Eta Iruñean Iruinkokoa dugu. Baina itxoin, orain Arrosadia eta Errotxapeako libertimenduak ere batu zaizkie. Gainera, Iruinkokoa ikusteko aukera izanen duzue igande honetan. Kriston planazoa da. Nik super ongi pasatzen dut, izan ere kokoek herrixea irudikatzen dute, kritika soziala egiten dute. Wow! Osea, flipatzen dut askotan haze egurra, baina batzutan ere beharrezkoa da horrelakoak entzun, ikusi eta geure buruaz ere barre egitea, kontziente egiteko. Eta gero badaude dantzariak, direla nolabait pertsona edo sektore garbia, boteretsua, dotorea, eta bukatzeko badaude bertsolariak, direla nolabait epaileak, eta bai dantzen eta kokoen artean egiten den borroka hori juzgatzen dutenak edo pixkat ematen diena forma bien arteko joan etorri horri. Esan dudan bezala aurreko urtean uste dut lehenengo aldia izan zela Arrosadiako libertimenduena, aurten Errotxapeakoan aurreko astean izan ziren, esan didatenez oso guai egon zen, jendetza bildu zen. Egia esan nik ez naiz ez Arrosadiakoan ez Errotxapeakoan egon, urrengo urtera begira Altsasuko ruralekin batera. Ja, agendan apuntatuta ditut eta nola ez Iruinkokora ere joatea. Eske, benetan, gomendatzen dizut, gainera da kriston planazoa Iruñera, Euskal Herriko hiriburura etortzeko, egia da igandea dela, baina planazoa da. Kriston barreak egiten ditut nik beti. Egia da gauza batzuk oso lokalak direla eta agian kanpotik tortzen baldin bazarete agian ez duzu egongi ulertuko, baina ikuskizun bezala oso guaia da. Eta sexiz, bideoaren momentu honetara iritsi baldin bazarete, jarri goazen ikustera suaren emojia iruzkinetan, like eman, espero dut lehenago eman izana, baina bazpada gogoratzen dut, arpidetuta zaudela espero dut, bestela orain ere duzu unea, ja kasi 500 arpidedun garela. Hasieran esan dudan bezala, Zetakek bere ikuskizunari mitoaroa izena jarri zion, baina egia da eszenatoki gainera igotako Euskal Inauterietako pertsona joiek gurean izan direla, beti gure herriaren parte direla. Espero dut bideo hau gustoko izana, utzi iruzkinetan zuen pertsonai gogokoena zein den, eta hurrengo asteazkenean ikusiko dugu elkar. Aio.